Orain dela urte batzuk ezinezkoa zirudiena egi bihurtzeko bidean da. Depuradorei esker Deba ibaiko uraren kalitatea asko hobetu da azken urteotan, eta horri esker ibaiko fauna eta flora berreskuratzen ari da. Mendaro parean hartutako irudiotan ikus daitezkeen arrainentzako baina oztopoak ditu Deba ibaiak. Hainbat puntutan ur-jauzi eta presak dituelako. Elgoibarren 4 presa daude. Altzolan dago bat, eta gainerako 3 Maltzagarako bidegorrian daude, bata bestearen jarraian, Lautpago, Aitzetarte eta Barrena Berri. Lautpago eta Aitzetarteko obrak amaitu berri ditu Amaro eraikuntza enpresak. Altzolako presan lanak hasita daude, eta gainerakoak ere egingo direla azaldu dute Ura Euskal Agentziatik. Helburua da presa horiek egokitzea Arrainak ibaian gora eta behera mugitu ahal izateko. Gaur-gaurkoz, arrainentzako eskalak dira irtenbiderik egokiena teknikarien iritziz. Urez betetako eskilara moduko batzuk dira, bainuontzi handi batzuk modukoak, eta arrainak gai dira jauzi eginez eskilera horiek gainditzeko. Jakin badakite eskala horiek ere arrainentzat oztopo direla, askoz hobeto mugitzen direla ibai libreetan. Baina presa horiek funtzionamenduan dauden bitartean aukerarik egokiena dela diote Ura Agentziako teknikariek. Europako lege batek eskatzen du oztopo horiek kentzeko eta Arrainak ibaian gora joan ahal izateko egokitzapenak egitea.